Bueno, laburuaren galderak. Lehenengo eta behin esan behar dut dislexikoa naizela. Zure pertsonaia Pantxika Lamugek dio euskaltegi gitarra dela. Zer da hori? Euskaltegi gitarra izatea, euskaltegian ikastea. Ni ere euskaltegi gitarra nahi, Txantreako euskaltegian ikasi nuen. Pantxikak esaten du itxita dagoela, Txantrean denok euskalduna garelako, baina ez itxita dago ez zegoelako ikasle nahikorik, así que apuntatu euskaltegian. Nola definituko luke Pantxika Lamugek Ainhoa Juaniz? Berak esaten du, Pantxikak esaten du, Ainhoa Juaniz dala oso jatorra, baina bera gehiago. Osea, esan nahi dut. Pantxikak esaten du, Ainhoa Juaniz Ezpeleta dela oso divertigarria, baina bera gehiago. Orduan, Pantxika Lamugek pentsatzen du, Ainhoa Juaniz Ezpeleta oso tipa jatorra dela, baina Pantxika gehiago. Zer da sudur gorria zuretzako? Sudur gorria maskara bat da. Nik behar dudana oraindik, ikuskizun pila batean sudurri gabe noa, baina Pantxikari ezin diot kendu eta gustatuko litzaidak ez, egia da. Irekiko zidala ere beste mundu bat, baina ez naiz kapaza eta momentu honetan sudur gorria behar dut eta asko errespetatzen dut. Zer da zirkoa zuretzako? Lehen esan dudan bezala, zirkoa da alde batetik nik ezitzeko erabiltzen dudan, beste umeak ezitzeko erabiltzen dudan tresna bat, pertsona politak egiteko, eta baita ere, eta gero, kirol bat da, azkenean honetan jarraitzeko, pixka bat jarraitu behar dugu lanean, eta pertsona batzuentzat zirko egiten duten entzat, da esaten den bezala, bizitza filosofia bat, eta ni ez naiz hain zirkolaria, baina bai. Eta asko respetatzen dudan artea da, artea, momentu honetan, artea, hain arte konsideratzen ez den artea, eta horri ere bai eman behar diozuela bueltika bat, bale? Balda euskal humorerik, bai, nik uste dut baietz, nik uste dut badela, bai, eta nik uste dut ari garela orain sortzen, hau da, ez, egia da, izan direla bertsolari batzuk izirela txiste kontalariak eta, baina, nik uste dut orain ari garela euskal humore modernoa sortzen, eta transgresorea, eta feminista, eta antirrazista, eta, lehen esan dudan guztia. Eta oso harro nago, eta oso pozik nago, gainerako humoristekin ere. Txirri porrotx ala Charlie Ribel. Pirritx. Ez du zer ikusi iri porrotxek eta esan edut, Charlie Ribelek egiten du gehiago humore fisikoa edo egiten zuen, eta porrotxek egiten du bere aldarrikapenak, eta humorea, eta maitasuna, eta koloretako musuak, eta puzkerrak eta dena izango ditu porrotxek koloretakoak. Eta asko maite dugu porrotx, baina pirritx. Emakumezkorik ez dugu aipatu, emakumezko pailazo bat, pirritx eta Pantxika. Amets bat, ametsa begira, litzateke, bakizu zer, alako gizarte politagoa bilakatzea Euskal Herriko gizartea, gazte jatorrak eta gazte lehen esan dugun bezala modernoak, baina moderno ongi, moderno feministak eta pixka bat bere ez dakit empatikoak hori dena. Txiste bat oso txarra naiz, nahi bakizue txistea, bakizue eskeno traje, eskeno nada, txiste hori nik ere gaizki kontatzen dut, txitxun pixka bat. Enora zen aurreko gunean, bai, esaten diotela Luciferri. Ke, hilea bildu duzu, ezken ni naiz el demonio. Oso txarra naiz, ni bakarri funtzionatzen dut improvisazioan, askotan esan dizuet, ezin dut txisterik, nik ikasten badu txiste bat gaizki kontatuko dut beti. Orduan, ez dago txisterik, musu bat eta gorazu,